Kaixo. Egunon Euskalegi. Egunon. Egunon. Lenduzkakia da pixka bat olaikoalia. Gaurkoan azkeneko albistegia emango dugu. Eta goizuntan joan gira Mauleko pizinara. Bueno, irudiak? Sartu irudiak. Bagoaz. Grabatzen. Gaur eguerdian kaiera edo kuadernoak egin ditugu. Aujek sortutako ahemana mantentzeko. Eta oso politiak atera dira. Eta ostean zer? Ondoren, bihar egingo dugun ekitaldirako errepikak egin ditugu. Taldetan banaturik, aktibitate desberdinak prestatu dituzte. Irudiak! Gaubian disko festa tingo dugu. Egin dugu. Egin dugu. Buen argia. Vale, nazen bezala. Vale, egin dugu, Zegin duzu eba? Gaur, disko festa egin dugu. Disko festa egin duzu, Disko festa ederra. Eta zen moduz atera da? Biziki ongi. Biziki untxa. Oso ondo. Bagoaz irudiak ikustera? Bai. Bai, irudiak. Sartu irudiak. Venga, moztu behingoz, moztu. Venga, jarri agurtzeko, venga. Torri. Zintzata guzti, Bueno, kuadrilla, hemen bukatzen da, ez da? Bai, bagoaz. Jada bukatu dugu. Plazer bat izan da. Eta izan ingira. Egongo gara. Beti izango dugu Maule. Hori da. Agur! Muxu bat!